Aurak, aurrera jarraitu eta orain, auzitegi gorenaren ebazpen baten ondorioz, espetxeratzeko arriskuan dugu Jone. Edozein momentutan izan daiteke Jone atxilotua, eta horren adibide dugu, gaur goizean, ertzaintzak beretzean egin duen bizita. Hasiera batean, Joneri espetxean agertzeko, amare egunik batea jarri batzioten ere, guztion arriurerako, handik guztia atxilotzeko agindu eman zuten. Ertzaintzak egindako kudeak eta batzen ondorioz. Prozesu guzti honetan, ertzaintzak dan askartzeko bereak eta bi egin ditu. Guzti kapturan jartzea, ertzaintzaren eskaera izan dut. Zein interes dauka horretarako? Nork eman du agindu hori? Eta zergaitik Jone? Hemendik argi esan, ez gaudela prest Jone espetxean ikusteko. Eta gure esku dagoen guztia egingo dugula hori ekiditeko. Horretarako, guztion ekarpena beharrezkoa delarik. Herritar guztiok gure garautzoa ipini behar dugu. Gutako inork ez da donartzen ere Joneren egoera, momentu honek elkartasunetik konpromisora jauzi ematea eskatzen du. Horregatik, bihartik aurrera, konpromiso dinamika bat martxan jartzeko asmoa daukagu. Gutako bakoitzak, bere eremu eta txikitasunetik, ikastetxeetan, kalean, lantegietan, konbertsioetan, lagunartean, egin dezagun gure ekarpena. Elkarretaratzea burutuz, zapi laranja jarriz, mugikorretatik deialdi eta bideoak zabalduz, eta baita mobilizazio ezberdinetan parte hartuz. Busturialdea laranja jantzi dezagun. Datozen egunotan, eragile eta norbanako ahalik eta epeiengana hurbilduko gara. Elkartasuna konpromiso laranja zanazteko gonbidapena luzatzera. Joneren kartzelaratzea ekidin behar dugu. Ezin dezakegu onartu beste inorrere kartzelatzerik. Euskal Herriko kaleak herrita libre zeteta behar ditugu. Jone, kalean libre behar dugu. Animo, Jone, maite zaitugu!